Amets Artzaius handia. Ametsa betez, bek lehertarazi zuen ametsek, zaleak euforiaz blai gurasoak pozarren eta bera gustora. Saioarekin, bai jendearen erantzunarekin, oso gustora gelditu naiz. Buruz-burukoan bi favorituak aurrez aurre, Amets eta Maialen. Ariketarik umoretsuena euren bikotekideen ahotik egin zutena, apustu makinaren aurrean txapelduna nor izango zen apustu eginez. Nik dena Maialenen alde dute emango, Ametsek fallatzea neure esku dago. Baina ez zuen faiatu. Messi da irabazi du. Ja goguak Ametsek irabazteko eta azkenian lortu du eta emozioa ikusten da, ez, behixetan. Maialen ere bikainaritu zen, ostean puntuazioz Igor Elortza, Aitor Mendiluze, Aitor Sarriegi, Unai Iturriaga, Beñat Gaztelumendi eta Sustrai Kolina. Azken urteotako finalik onena eskaini zuten. Ederra, oso ona izen da, oso ona, ederra. Negarretan egin dugu, bertso batzuekin. Polita. Oso polita. Egia esan, berso maila ikaragarria eman dute. Neure txapelak baino askoz gehiago pozten horrek berak. Emozioa, algara, negarra eta poza uztartu ziren atzo beken. Dena eman zuten bai bertsolariek eta baita bertsozaleek ere.